Bideo honetan, offline zeregina ebaluatzeko aukerak errepasatuko ditugu. Eta ondoren, kalifikazioak, feedback iruzkinak eta feedback fitxategiak argitaratuko ditugu. Horretarako, bikoiztu egingo dugu lehenengo talde zeregina. Zeregin honetan, taldeko kide batek bakarrik bidalketa egin behar duenez, nahiko azkar izan dezakegu ikusi bidalketa guztiak taula. Gogoratu prozesu hori hasteko bi aukera markatu behar ditugula jardueraren ezarpenetako feedback motak atalean. Feedback fitxategiak eta lineaz kanpoko kalkulu orria laukitxoak hain zuzen ere. Ondoren, ikusi bidalketa guztiak taulara joan gaitezke eta kalifikazio ekintza menuan aukera berriak agertu direla ikusi. Hauei buruz, 7. bideoan hitz egin genuen eta aukera berri hauen inguruko errepaso zehatza egin genuen. Aurrera egin aurretik, proba hau talde moduko jarduera batekin egiten ari garela azpimarratu nahi dut. Ebaluazio proba batean ager daitezkeen aldagai guztiak sartzeko. Hasteko, sakatu jarraian ikusi kalifikazio liburua eta jaitsi bidalketa guztiak. Geroago, menu honetara itzuliko gara gure ordenagailuan aldatu ditugun fitxategiak inportatzeko. Deskargen karpetara joango gara, non CSV luzapena duen kalkulu orri bat eta zip luzapena duen karpeta konprimitu bat ikus ditzakegun. Kalkulu orriarekin hasiko gara. Nire ordenagailuan Excelekin irekitzen da, eta lehenespenez eduki guztiak lehenengo zutabean azaltzen dira. Zutabeetan antolatzeko lehenengo zutabea hautatuko dugu, eta datuak atalean zutabeetako testua sakatu. Agertzen den kuadroan dituen datuak eta hauek komaz bereizita daudela ikusten dugu. Datuak aukera hautatu eta ondoren koma aukeratuko dut bereizle gisa. Sakatu hurrengoa eta amaitu. Baditugu datuak zutabeetan ordenatuta. Ez dut aurkitu dokumentua taldeka deskargatzea ahalbidetzen duen aukerarik, baina iragazki bat egin dezakegu taldea zutabean, erosoago lan egin ahal izateko. Interesatzen zaizkigun zutabeetako datuak beteko ditugu. Erabiltzen ditu amartarrekin egindako kalifikazioetarako. Eta komak eta azentuak ere jarri ditut feedback iruzkinetan. Gordetzean, garrantzitsua da kodeaketa errespetatzea, batez ere azentuak eta feedback iruzkinetan sartutako beste karaktere berezi batzuk behar bezala ager daitezen. Sakatu, guardar como eta guardar botoiaren ezkerrean herramientas, opciones web eta sakatu codificación ficha. Zerrendan, Unicode UTF-8 aukeratu. Eta onartu, Excelek CSV formatua mantendu nahi diogun galdetuko du, eta baietz esango diogu. Hala ere niri, ohar bloke o blok de notaz, erabiliz fitxategia egiaztatzea gustatzen zait. Horrela, konproba dezakegu bereizlea ez dela koma. Bai oharretan, bai iruzkinetan erabili dudana, puntu eta koma baizik. Kodeaketa zuzena dela seguruago egoteko sakatu gorde, honela, eta UTF konbon aukeratu. Ikasturteko zereginera bueltatuko gara, eta ikusi bidalketa guztiak taulan, kalifikazio ekintzak menua ireki
eta igo kalifikazio kalkulu horria sakatu. Formularioaren eremuan fitxategia gehitu, eta bereizle bezala puntu eta koma aukeratu, eta igo kalifikazio kalkulu horria botoia sakatuko dugu. Baieztapen horrian, komadun kalifikazioak eta iruzkinetako koma eta azentuak behar bezala daudela egiaztatzen dugu. Taulan, inportatutako kalifikazioak ikusi arte jarraituko dugu. Orain, bidalketekin dugun konprimitutako karpeta irekiko dugu. Ikasle bakoitzeko karpeta bat dagoela ikusiko dugu, naiz eta bakoitzak dagokion taldearen informazioa duela ikus dezakegun. Talde bakoitzeko bat bakarrik irekiko dugu, eta egoki deritzogun oharrak egingo ditugu adibidez, Adobe Acrobat edo Acrobat Reader erabiliz. Karpeta bakoitzean fitxategi berriak ere gehi ditzakegu. Talde bakoitzerako gauza bera errepikatuko dugu. Bukatu ondoren, aldatu ditudan karpetak hautatzen ditut, eta karpeta konprimitu bat sortuko dugu. Karpeta horrek nahi dugun izena izan dezake, baina ikasle bakoitzaren karpetek jatorrizko izenak mantentzen dituzte. Zereginaren bidalketa guztiak ikusi taulara itzuliko gara, eta kalifikazio ekintzak menua irekiko dugu. Eta igo hainbat feedback fitxategi zip batean sakatuko dugu. Kargatu fitxategia formularioaren eremuan eta baieztatu. Baieztapen horri batek egingo den inportazioa berrikusteko aukera ematen digu. Beste horri batek zenbat ikaslerengan aldaketak izan diren eta guztira zenbat artxibo dauden baieztatzen digu. Fitxategi horiek taldeko gainerako kideetara zabaltzeko taldez talde joan behar dugu. Taulan ikus dezakegunez, feedback fitxategiak talde bakoitzeko kide batentzat bakarrik kargatu dira. Kasu honetan, ikasle bat ikaslearen zereginean sartuko gara. Da behekaldean eskuinaldera joko dugu. Aplikatu kalifikazioak eta feedbackak talde osoari aukeran bai gisa markatuta dagoela egiaztatzeko. Gorde aldaketak sakatuko dugu eta ikusi bidalketa guztiak taulara itzuliko gara. Taulan ikus dezakegu ataldeko gainerako kideek dagozkien feedback fitxategiak dituztela. Honekin bideoa bukatzen dugu. Eskerrik asko.